Bruno, azkenian elkartu gara hemen Akizen leku eder honetan. Adiukik, plan binu eta jakz. Ea, zer esan diazu eta ezkuntzatan? Ongi etorri Akizera eta gaizkoera zen. Ara, eskerrik asko, Bruno. Zer lekutan gaude? Urberoaren iturria da eta justuki jatorriz Akizeren izen zaharra zen Aquae Tarbelikae. Orduan Tarberen ura eta latinez Aquae edo Akiz zen bere izena, Dax, eta justuki euskaraz erraten dugu Akize hemen izenatzeko. Beraz, euskarazko izen hori ere latinetik dator. Hori da. Zu, Akizetarra, horrela esaten da, ez? Bai. Euskaraz ere mintzu zara, Bai. gaskoieraz, okzitanieraz ere bai, nolatan? Hemen Akizen nintzen 18 urte arte, eta gero Euskal Herrira etorri nintzenean, Euskara ikasten hasi nintzen, duela zenbait urte, baina egaeran gaizkora bost asura zitzaidan astapenean, eta pixkanaka ez dakit, nire amatxi eta txien erotziarekin batera, uhartu nintzen, beren hizkuntza gaizkoera zela eta desagertuko zela. Orduan, gaizkoeraren ikasteko gogoa piztu zitzaidan. Baina etxean, beraz, ez zizuten erakutsi. Transmisioaren eten agertatua zer hemen ere. Bai. Batzuetan esaldi batzuk entzuten dituen bai amatxiren etxean, batzuetan gale ginen, amatxi, erradazu gaizkoeraz, nola erraten den hori gaizkoeraz eta dena, baina beti frantsesa hizkuntza normala zen etxean ere. Eta zu txikia zinelarik hemen Akizeko kaletan gaizkoiaren zuten zen? Ez, gutxitan. Inguruetako baserrietan bai, baina hirian ez. Bruno, gure ikusleak askok behar bada jakinen dute, baina askok ez. Okzitaniera noraino iristen da, nun hitz egiten da? Edadura oso zabala da, zeren eta hegoaldeko muga Pirineoak dira. Frantzian Limousin eta Auvergne arte kokatzen da, eta mendebaletik ekialderaino, bada Atlantikotik, Mediterrane eta Alpeetako ibarrak arte. Eta hori Italiako zati batean ere bai, ez? Bai, hori da. 3 estatuetan kokatzen da, bai Aran bailaran eta Italiako ibar zenbaitetan. Eta Euskal Herria ere ukitzen du. Bai. Hor gaude mugan, ez? Baiona adibidez, betiko eztabaidak dira jakiteko ea gaskoinan edo Euskal Herrian kokatzen den, lingustikoki bai gaskoinan ere zen zenta eguneroko bizian gaskoerak bere lekua zuen. Eta orduan horregatik leku anitzek badituzte gaskoin izenak Baionan. Gero bada eztabaida bat, gaskoia okzitaniera den ala ez? Neri burura etortzen zait valentzieraren eta katalanaren arteko eztabaida, ez? Beti erraten dut nik bi erantzunak posible direla. Alde batetik bai gaskoerak okzitanieraren antzekotasuna dolako eta dinamikari buruz ere grafia bera gero eta gehiago erabiltzen dugu. Baina aldi berean, naiz eta grafia bera izan, gaskoinek badituzte beren gramatikak, beren hiztegiak. Orduan, eztabaidetan dira, jakiteko ea okzitanieraz den edo. Eta hemen gaur egun Akizen bada gaskoieraren aldeko mugimendurik? Bai, badira elkarteak, adibidez hemen bazen plazan mintza praktika talde bat hastean behin elkartu ziren gaizkoeraz mintzatzeko. Eta bai, uste dut baietz, bai. Eskolarik ez da hemen, Akizen bertan. Inguruetan bai landesetan, baina ez dut uste existen denik hemen eskola elebidunik edo murgiltze sistemarik, ez. Guazen, leku polit bat ikustera. Guazeko! Bruno, nor da hori? Erromatar soldadu bat, eta erromatarrek eraikin zuten Akize, eta lehendak erraten du Sakura biziki eri zela, eta soldaduak bota zuen ur berora, eta azken finean sendatu zen, eta orduan ikusten dugu bizirik dela Sakura, eta eskertzen du bere jabea. Beraz, gaixo zen garenean, espada etorgaitezka Akizere eta ur berotan bainatu, ez? Bai. Onuntza gentozela, ikusi ditugu hainbat pano edo errotulu, eta denak frantses hutsez daude. Bai, malruski dena frantsez da. Gaizkoerak ez du presentziarik kariketan edo paneletan, ez da politika publikorik hemen, eta orduan desegertzen da kariketatik. Bruno, oroitzen zara nun ezagutu genuen guk elkar?
Bai, Cabretonen elkar ikusi genuen, La Pazem ekintzana. Eta La Pazem, dakizun bezala, korrika bezalako ekintza da, baina gaizkoeraren alde. Korrika bezala antolatzen dute 2 urtetatik behin, eta gaizkoenatik pasatzen dira orduan Landesetatik, Biarnotik, Bigorratik. Bon, guazen atorri ondora? Bai? Bai? Ongi. Ale. Ez bada ofiziala ere, batzuetan, dendetan, ezartzen dituzte hitz batzuk, bai. adibidez kulturuz, tradiziunz, zubiuz, espezi, kasen gazkun, gaizkoraz da, barkatu. Baina ez da ofiziala, batzuetan geri da ekimen pertsonarengatik edo, bai. Beraz, bada oraindik ere, jende bat alegin jaten ari dena. Batzuetan animatzen dira gaizkoera erakusteko ere. Aha, ongi da. Bruno, Aturri ibaiaren gainean gaude, Euskal Herria ez da urrun. Nola ikusten da euskara hemendik? Beste hizkuntzekin konparatzen baduzu euskararen egoera, aski baikorra naiz. Zeren eta gizartetik etortzen diren ekintza anitz dira, eta familietan bada transmisioala ere. Eta ez da beste hizkuntzetan bezala, ikuspundu edo iritzi positiboa dute euskararen alde, orduan hemendik ikusita, nire ustez, euskararen egoera gurea baino hobea da. Eta euskara ingertu izanik, izan du eraginik gaskoieraren erabileran edo gaskoieraren egoeran? Eragin handia errezibitzen dugu hemen, erakusten digu gauzak antolatzen aldirela, ikastolak sortzen aldirela, artea eramaten aldutela dakizu musikan, komikietan, liburuetan, eta importantea da ere konturatzea familietan, kariketan mintzatu behar dela lagunen artean, eta hau da gure partez Euskaldunen ikasgaia. Azken hausnarketaren bat, Bruno? Gaizkoeraz erranen dut, que continua de baia patak zentau gazkun. Segi dezagun borrokatzen gaizkoeraren alde. Bai, horixe.